Bale, hasi. Ba, kaixo, arratsalde on. Maite Toledo naiz, olerkaria eta artezalia. Nire karnetian jartzen dau zaldibiarra naizela, baina Antzulakoa naiz, eh? Baina oin Jailetatik nator, Gernikan bizi naiz eta. Hemen nago, zuei batetik nire burua aurkezteko, noi naizen, eta bestetik, hemen olerki liburua aurkezteko. Ni berez formazioz ekonomialaria naiz, turismo graduatua eta masterra ere badaukat, master exekutiboa, enpresa zuzendaritzan, baina udaletxe batean lan egiten dut kontu hartzaile eta zerbitzuan. Hori formakuntza eta lanbideari dagokionez, eta afizioz berriz, olerkaria eta esan dizuedan moduan olerkaria eta artezalea. Nire ibilbidera jotzen baduzue, ibilbide artistiko-kulturalera, askotariko diziplinak landu ditudala, ikusiko duzue. Olerkia landu, olerkigintza landu dut, margoak ere egiten ditut, antzerkian ere ibilia naiz, saltsa askotan, ibili izan naiz. Eta, literaturari dagokionez askotariko kolaborazioak egin ditut. Arrasate presen hasi nintzen aspaldi, duela urte asko, astekari hori sortu zenean, gerora Goienkarian kolaboratu dut, Berrian, Debalde aldizkarian, azken aldian Atxa elkartean nabil, Atxa elkartea iparraldeko olerkari elkarte bada, eta han kolaboratzen dut azken urteetan. Eta, literaturaren epaimahai askotan parte hartzen dut, epaimahaikide moduan, Euskera sarietan ere parte hartu nuen 2009an, orduan Xabier Leteren egunsentiaren esku izoztuak, izan zen, sariduna. Errezitaldiak ere egin ditut, eta, hainbat lan dauzkat argitaratuta. Olerkigintzari dagokionez, bakarka hemen liburua, irakurketa talde honetan landuko duguna, Jetlag olerki liburua ere argitaratuta daukat, eta gero beste hainbat lan beste batzuekin batera, Linterna Gorria, esaterako. Linterna Gorria sortu zen literatura eskolatik, pasa nintzen Larrabetzuko literatura eskolatik, eta han Bihotz Bakartien klubaren inguruan ibili nintzen, eta han sortutako proiektu digitala da, Linterna Gorria, eta nire lehenengo olerkiak uste dut hantxe eman nituela ezagutzera. Saiakerak ere, bi saiakera ere argitaratuta ditut, komikia ere bai, gidoiak, nire gidoiak idatzi ditut komiki horietan, eta hainbat hizkuntzatara daude itzulita, ingelesera, portugesera, frantsesera eta gaztelaniara, ez dakit baten bat lagundu dan. Eta gero ipuinak eta bidaia kronikak ere idatzi izan ditut, Berria egunkarian. Eta hori gutxi gora behera nire arlo literarioari dagokiona. Hemen liburua argitaratu zen duela 2 urte, eta ia olerki, ja, baniarduen, olerkiak idazten, eta duela 2 urteko udan Sardiniara joan ginen, ni eta nire familia oporra pasatzera, eta hantxe sortu zitzaizkidan olerki erdiak baino gehiago. Guztira 37 olerki batzen ditu liburuak, hori paperezko edizioan, edizio digitalean bi gehiago sartu ditut. 4 ataletan dago banatuta liburua, hilezkortasunera igaroa, poesia salbatuko gaitu, zu zeu eta nabigazioak dute izena hurrenez hurren, eta glamurra izan nuen abiapuntu olerkiak idazteko orduan. Baina glamurra normalean oro har lotzen dugu zinemarekin eta modarekin, baina nik glamurraren, beste kontzeptu bat, bilatu izan dut, ez? Norberaren buruarekin fidela izateari garrantzia ematen diot, autentikotasunari, eta olerkiak glamurra diodanean, bide horretatik doaz. Irudiak ere badaude, eta irudiak ere irudiak modarekin daukate lotura. Eta, Glamurra, gutxi gorabehera hori da glamurra niretzat. Erreferentzia moduan Getariako jostun bat erabili nuen, aurkeztu nuenean, hain zuzen ere Cristobal Balenciaga eta moda sortzaile honek zioen, moda sortzaile onak arkitektoa behar duela izan diseinurako, eskultorea formarako, margolaria kolorerako, musikaria harmoniarako eta filosofoa neurrirako. Eta, bueno, gizon honen, zera, hitzok nahiko hurbildu ziren Villa Nevillen kontzeptura. Eta, bueno, laburbilduz, esango dizuet zer den niretako glamurra, bai. Ba hori, gizabanakoei dagokigunez, bakoitzak bere potentzialitatea ustiatzen jakitea da, norberaren buruarekin fidela izatea eta berezko zerbait. Eta pertsonak ez dauka zertan polita izan, bai, eta bizitzeko modu bat ere bada. Eta bost hitz gakotan laburbildu behar banu, bai, olerki liburua bost hauek erabiliko nituzke. Looka, xarma, bihurrialdia, benetakotasuna eta feminitatea. Nahikoa. Bai, listo, listo, bai, bai.